Arian eta Enara. Gaur, Arian eta Enararen urtebetetzea da, Magi, Iseli. Eta abestuko diegu biei, Zoriona zuri lehenengoz, Enara. Eta gero, Arian, bale? Zoriona zuri, Zoriona beti txaloka. Zoriona Enara, Zoriona beti txaloka. Aizur, kiri jauna! Zuetzea Enara, Martin! Zuetzea Enara! Enara Enara ez baino bizkorra bai, Martin? Enara kitzali behar. Enara! Egin putz, Enara! Egin putz! Egin putz! Horrela, ea nola egiten duten Enarak eta Arianek. Hoy estamos celebrando el día de Enara y Arian. ¿Vale? Atzo ikusi zenun bideo, Alba, atzo ikusi zenuen zure bideoa ordenagailuan? Ez? A ver, egin, fu? Venga, Enara bat! Bi eta hiru. Fu! Ez nahi? Datorren urtean. Zorionak abestia lortu gitarra lortu. Jatilo zorion dizugu eskeitzen, beste urte berri bat duzulako aste. Baietz asmatu zenbat dituzu betetzen, zergatik ez ditugu txaloka zenbatzen. Bi txalo, bat eta bi! Goxua dago, Mario? Martina, gustatzen zaizu? Bai? Martín, por aquí,